Egunon, bueno, asteazkena, klase, let's go. Bueno, gaur, egin joa dantzertia, bain joa dantzertia, a ber, eixen nimo naiz esplikatzeko. Dantzertik dauzka bi egoitza aurten. Bat, sarrikon betikoa, atzeko izan dutenak kirsalerako edifizioa, eta beste bat Deuston. Hola, bi gelakin, bi gelondikin eta gero gara txikipio batekin. Piskat desataskatzeko gelan arazoa dantzertik baten. Deitzei dantzertik bat, atzoko eta gaurkoa dantzertik bi Deuston. Orduan gaur garen nijoa. Orduan ikusiko zuen. Saukat etxetik gertugo. Bestare gertuko eta oin ezkuten naiz bita baino mono bixe. Asik gaur Deuston dukatzen zait. Gaur daukau metodologia, dela, ikusiko zuen, metodologia, dantza klasikoan teknika eta musikal. Hala, hasta dieguna. Zaloi, zazu negarrez, da gehitxo netzako. Grabatzen ez da derpente audio jo soltatu. Loko gatu naiz. Por cierto, gaur, euskeren eguna da. TikTok batin behat, TikTok egiteko struktura diatzeko, eta gero struktura horrekin netoriko naiz, eta hemen esango baita, bale? Baino... nago pozik. Hor txutxukot. Bustitzen ator. Bueno, ya klasetik bueltan. Bazarte. Ja klasetik bueltan. Grabatu TikToka, gero itzen got zuekin. Euskararen harira, eta bar. Eta hoi, kontatu, a ber. Eukidu metodologia lehenengo, orduan. Metodologia da pixka, metodologia ikasteko ez, ikerketa bat iteko, eta ikerketa akademiko artistiko bat iteko, manberdian pauso guztik, erramita guztik, bere bideo guztik, prozedura guztik ikasteiteu. Ikerketa akademiko edo zela, baina artistikoki nola egin daiteken, nola garatu daiteken lantze deu. Jendeak askok, hau asko komentatu zen, jendeak askok usteu dantza ezin dela neurtu, dantza ezin dela ikutu, dantza dela zehose subjetiboa, eta, dantza neurtu daiteke, eta dantza izan daiteke objetiboa, eta ikerketak egin daitezke. Baina, hoen artez diain. Orduan egia, pixkat, lantzen metodologia, ikerketa egiteko metodologia bat nola da. Eta gero, neukideu baleteko klasika, teknika klasikoa, klase bat, zinaz, azterketa ditu gara prestatzen urrengo ostiralen azterketa bat. De hecho, ikusiko zuen, azterketa ez, klaro, baina egun ikusiko zuen gablognak. Hemen dislexiko dana, bere burua, ez dela diagnostiko eta baino asko trabatzen naiz. Eta hemen izen errexak hartzen ere sekzioi eta ere bideoi. Gablognetan ikusko zuela zen nire egun hori. Eta gero, zer gehiago, eta gero musikal. Hautazkoa. Musikala izu dugu, oso guai. Aige egiten kabaret musikaleko obertura. Gala bat egongoa dantzertik 10 urte ditu, orduan esat festanturatzeu, eta Arriagan ingoa gala bat, eta gala horren irekiera Arriagan ingo deu musikalarekin. Eta hori da pixkan moldatuta, eta hor zitzegak kesi dantzaren ingo, kesi ahotxe bestalde, kesi aktuazioa, kesi lakizen, pixkatanetik. Eta listo, gero ja, kontra batzukin ditut, eta hori bazkari egiten noin, eta bazkaldukot, eta gero nator, gauza gehiago kontatzea. Gaur, euskaren eguna da, eta batikan pendiente daukat, itxoen bukaeran esango delako, egunan bukaeran, ja strukturen daukat, tiktokako, esangot nire iritzia. Ostia, por cierto, bideoa grabatu behar, kolabo bateako, kolabo. Ez ziatu ardintzen, baina nahi dara egitet, eta eskortzetan, así que... Bueno, ja bazkalduet, eta bain, inez kamisetaz, dena fake bizitzan tal, bale? Osea,
kamiseta jarret aurreko blogen ikusten dutena. Berareteko ez dut ematen klasea dantzatzea eta bideo grabatzeko bajarrengo ditut. Ze bueno, gustatzen zait. Eta hori, ez dutela esan grabatzen joa kolaboa daukatena. Ez dutela esango zeinekin, ze ez dakit esan daiteken hau. Orduan, bueno, ez dut horren zen, kolaboa xume bat. Eta teatzen momentun esango zuten mendikan, en plan, agertua eta mendikanik baita ingoizuet. Programa pixkat. Ya que estamos. Ze, irutzeit dena interesatzen egun zerbait dala. Así que beletako jarrita, kamiseta jarrita, grabatzen joa. Bueno, euskal eguna danez, maniagoaz, Bustamante kolonia. Asea. Eta prest, mania eta gero aurrerketa bat dukat, eta guztasko kontatzeko, ikusiko zuen. Bilbo ez da hiri atsegin bat euskaldunontzat. Bilbon ezin da euskaraz bizi. Bilbon ezin ditugu gure bizi proiektuetako gauza garrantzitsuenak, ez eta eguneroko garrantzi gutxieneko kontuak euskaraz egin. Feministek, ekologistek, antirrazistek edo antifasistek guztia izan behar delako. Eta beraz, argi diogu. Borondate politikorik gabe ez dago zereginik. Hori, bizitzako mila une eta momentu, presiorik gabe eta estresik gabe, maitatu, jolastu, haserretu eta nahasi. Bale, gaur euskaren eguna dela, gogoratu, hezkuntzan baita zanpegutze dira galakasten eta abenduak 11 Gazteo kalera. Eskatuta. Gora euskera eta gora euskal herria eskatuta. Oi. Hacemos una manifa. Oi, ez tekundatu hau. Manifa nongea. Bitartzen eritzen, no. Eskerrik asko maili kamara. Maili hain gertu grabatu bai aztu. Es que tengo como este nokot. Bakendu? Bueno, Manifan egon manifan geha. Maili da grabatzen. Maili da grabatzen, bai eskerrik asko. Manifan egon geha. Erdalduntzen makinak gelditu inberdara zabatzeko. Eta, ba, oso ondo, oso gai da. Baina ikusia Bilbon ez da hola euskaldun asko, ze manifa utxutxa zegun. Utxutxare ez, baina bueno, jende gutxi, kariñoz. Manifat konbokatzanen, agertu eta borrokatu gero esan euskera zapututa da, ja. Gero, esangoten espitxen esangot, baina ez da nahikoa euskera jakite bakarrik. Hortzutikot. Bueno. Paparazzi, paparazzi! Paparazzi, hau txuribetzen jarriko ez momentu hau. Txuribetzen jateko moduko da. Baina gozta faltzea, maia giltzak eta gaude portalen ez dara kutxirun bizigan. Azpare. Bueno, oain, afaltza bat. Eta gero, hausnarketa. Gaur? Euskaren egunen. De hecho, TikToken gauzak esatet gero... De hecho, esateare lotxagarri eritzen zait. Ai, itxintzait. Manifan esan duen gauza bat TikToken esaten, no? Dani, nire bida. Ibai, jakin. Eta da, titular, Euskararen eguna ez da festa eguna. Euskararen eguna da aldarrikapen eguna.
Ez daude ospatzeko momentu baten. Apustia gara ez da jarri. Justo gaur euskara egun jata bizilago bat. Buenas. Todo mal. Gora Bilbo, gora Euskal Herria. Eskerrak korrika hemen bukatzen. Gaur maitanek... Gabonetako dela jarri hortzitun. Baina ez ditu jarri? Hirugarren pixukideak. Ez ditula jarri? Baina gu baino lehenago juntuta etxetikan. Gu baino lehenago juntuta etxetikan. Gizona bezanteatzen ezertaz. Bazerrez. Bueno, arropak kendu, pijama jantzi afaldu eta gero, gatu bideon bukera arte bendikan gauza asko ezketara esateko euskaren gana dira. Espitxe jatuz da bendikan. Hala. Guz bai. Ja. Bueno, han bauzin, baitanek ekarri gulatu... A ver. Bueno, lehenengo croissant bat, baino, en plan, urdaiazpikoa eta hau zutzako, nahi. Baino, hau azkenak utzikot berezina dela. Vale, gero. Hau bai. Txokolatezko croissanta. Hau da izan, Napola bat, baino kremazkoa. Napola. Eta trentza txiki bat. Eta gero, hau... Dale más tieso... Sandwich bat. Daukala, etxua, gazta, eta beikona. Ze ondo zaitzen duten. Gora nire dieta. Gora. Bueno, listo, ya está. Afalduta, bueno, ya gaueko 12 erdiko laia, osea, hiperberandu. Baina, izketan etu getxen eta luzaten zaigu. Beste gabe, hausnarketa laburren oso nahi zuenak, TikToken daukazue, deskripzio kutxan, hor, plan hemen beran, justu ite bazue. Hor daukazue nire TikTokako linka. Sin más, laburtuta, ez dura zertako balio euskararen egunen edo korrikan o danadalakon esatea super pro euskera naiz, gora euskera eta gero egunerokotasunen ez erabiltzea euskera. Euskera gure hizkuntza da, euskera guri dagokigu bermatzea, erabilera hori bermatzea, osatzen esan gure esku dago. Osea, euskaldunok eta euskera dakigunok itzaitezua deuzenok itzen behago espainiar batek, frantses batek, ingeles batek, amerikar batek itzen behago euskera. Euskera euskaldunoi dagokio itzitea. Eta noizbait euskera galduko bada da guk galduko dugulako euskera. Edo gure bizimodua ez duelako islatuko euskerak. Ze azken finean, euskerak islatzeko gure bizimodua eta gure bizitzeko era. Eta ez beste hizkuntza batek. Eta ez horregatik da berezi. Osea, euskera ez da berezia eta askotan erromantizatzen dugu ez. Hizkuntza zarrena. Hizkuntza berezina. Hizkuntza arrarona. Euskara hizkuntza bat. Punto. Ya está. Hemen, Txinan eta beste donen bezala hizkuntza bat. Daukan berezitasun bakarra da gure bizimodua, gure sinismenak, gure bizitzeko era gu gehan bezala hitzetan jartzeko erabilgarri ez egun hizkuntza eta errepresentatibuna dana da euskera. Hora dalako, gure zonako eta gure tokiko ohitura, izaera, izate, dana dalako guztik azaleratzeko hizkuntza egokina euskera dalako. Eta Espainin izango espainola eta Frantzien frantsesa, baina hemen Euskal Herrin da euskera. Eta punto. Horregatik da garrantzitsua ez bakarrik euskara ez bizitzea bezik eta euskeratik bizitzea baita. Ze euskerak testuinguru jakin batzuk damakar funtzionatzeu. Eta hau polemikoa da, baina egia da. Baina euskerak Euskal Herrin oso ondo funtzionatzeu. Ta punto gure bizimodua euskeratik dalako. Ulertzen, eta ikusi zakezue nire blog guztietan, nire bizitza
jaikitzen zenetik, lota juten zen arte, euskeraz eta euskerarik da. Momentu oso puntualetan kenduta, eta nire etxean, nire eta ezakilako euskera erdera zitelako. Beste guztietan, erdera ez da existitzen inun. Eta existitzen da anekdotikoa. Klasikok, erdera ez zituelako, eta erdera batzua da euskera ulertzen zuenak. Baina da anekdotikoa, bestela, ez da autu bat, da, eski, per se izatez hola naiz, eta nire bizten modua hola da. Eta zimaz, txapa eta gero, ez zitela zertako balio gaur egotzek euskaraz bizi nahi dut, pantailazoa, edo egotza bideo bat, sare sozialeta, gaur euskara naguna da, ez da nahikoa. Itzen euskaraz gaur, itzen euskaraz bihar, itzen euskaraz atzo, eta itzen euskaraz etzi. Itzen euskara denbora guztien, ahaltan guztitan, ahalnan eremu, momentu, esparru, jende guzti nakin eta edozinekin. Ta punto. Jazta. Ez dago debatik asunto hontan. Eta jazta. Azkenen kiston reflexio duzein dut. Baina beharrezko zen dena azaltzeko. Beste modu batea azalduta eta lasaitasun batekin, TikToken. Eta bestela esan eta bideo bat ingut, online ingurun bakarrik. Ja hurren urtean, gamara beti bueltan. Eta listo, goatu erronka bat daukaula. Dala, abenduan 24 baino lehen, edo abenduan 24ako, hobeto esan da, 175 arpide dun eta aiatzea. Hortako, zer darexena, bideo bakoitzen arpide dun berri bat lortzea. Beraz, arpide dut azbazaude, arpidetu, eta lagundu erronkau lortzan. Eta besteik ez, betiko bostakin agurtzen ezela, beti ezela. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu zen lagun artean. Eta beste behin, eskerrik asko hemen jarraitzatekan, eskerrik asko ikustaldik goiak guztiengatikan. Eta gaur inoiz baino gehiago, baino, inoiz baino gehiago gaur. Baina medika horrea, oaindik eta gehiago, busti zuen hau eta mingainak euskeraz eta euskeratik. Eskerrik asko denoi, agur.